Aupa, ongi etorri Bilboko Steam egunera. Zelan ditzen zara? Kaixo, eskerrik asko egunon, Gorane Aguayo naiz, Formula Steven Bizkaia taldetik nator, Bilboko ingenieritza eskolatik. Eta zik izizu, edo zezabiz ikasten? Bueno, nire kasuan ingenieritza industriala nago ikasten, baina taldean dauzen beste ikaskideak, dozein ingenieritzan dauz lanean. Eta ze mailatan zauz? Laugarren mailan no. Ja, maitzen. Ja, maitzeko, bai. TFG eitzen. Bai, hor gauz. TFGA be bai, proiektuan bertan egiten dugu. Eta geur, zezabiz hemen, proiektu bategaz, edo... Bai, esan dodan moduen Formula Steven Bizkaia proiektuarekin etorri gara, ezagutzeko eta jendeak guri ezagutzeko be bai, zer egiten dugun eta Bilboko ingenieritzaren zenbait proiektuen artean, gurea zer egiten dugun. Gure kasuan kotxe bat diseinatu, fabrikatu eta montatu egiten dugu, eta gero lehiaketetara goaz kotxe horregaz. Ze interesante, bai. Eta proiektu honek ikusten zu gazteen talentuen oportunitatie dekola edo... Bai, oso garrantzitsua guretzako horrelako proiektuetan parte hartza, gero lan mundura zabaltzen dizutelako, eta bai, talentu hori batzutan eskatzen duten esperientzia hori aurretik irabazten dugulako lango proiektu batean egonda. Eta gaur eguneko inteligentzia artifizialak uste duzu garrantzitsua dela? Bai, teknologiak aurrera egiten du eta gure lana da be bai teknologia hori ondo erabiltzen jakitea eta beraren prestutasunak ondo erabiltzea. Gure kasuan proiektuan erabili egiten dugu eta be bai badaukagu beste proiektu bat kotxea dana, baina autonomoa gidaririk gabe eta hor lan egiten dugu inteligentzia horregaz. Eta unibertsitatien erabiltzen duzue inteligentzia artifiziala, programak, bisualak itzeko edo... Zuzenki igual ez dau bideratuta horrelako gauzak egitera, baina gero badauz igual asignaturaren bat, bai, justo nire kasuan ez naz oso informatika arloko ikaslea, baina segurazki informatika arloan erabili egiten dutela. Eta proiektu hau itzeko erabili duzue? Bai, laguntza hori beti daukagu eta gidari gabeko kotxea egiteko askoz gehiago. Eta, uste duzu garrantzitsua dela, no? Bai, noski hori... Steam, talentue, eta... Bai, hori bai. Hori lantzea eta horri garrantzia ematea, hori garrantzitsua da. Eskerrik asko etortzi gaitzik, eta plazer bat izen da, eta ondo ibili. Zuei, eskerrik asko. Eskerrik asko.